Asteburu lasaia da honako hau ere, baina hemen geratzekoa bazara, ona hemen eskualdeaz gozatzeko 11 plan. Entzun eta ikusi agenda bideoa. Larun batean pilatuko dira ekintza gehienak. Zertangan jaiak ditugu. Baskaria, bolo jokaldia, kontzertuak, animatu bertaratzera. Laudion, busti zaitez esklerosi anizkoitzaren aldeko ekimena. Arratsaldean garrastatzun urmuga kontzertu ederrak, urrengo artistekin. Alaitz eta Maider, Leturia, Anje Dualde eta askoz gehiago. Okondoko igeri lekuetan aldiz, baserriko porruzalda antzeslana duzue. Eta Sorgin tabernan 2 kontzertu, Cabron Dandy eta Kinky Boys. Gozatu eskualdeko lasaitasunaz. Eta berotu motorrak urrengo asteburuetarako. Oso potente baitatoz. Ondo pasa!